beste lago hainbeste bildur, erlazaitasunik buruan, da hau baino herri hobeagorik zema daude munduan. Ara zerren duen izateko ere, nik badaukat memoria, dirutigare bat ere zulatzoko egunkaria. Ikasi nitun da hoiek dira egileak, gure aitona jartzen zituzten legiak. Umore honez ibilitzeko izan daigun hainbat grazi, eta gehiegi kantatu zerik nola ez duen merezi. Jaso buruak jarrai aurrera, aldanik onduen bizi. Atortxurrok bertan da. Uztailaren 29 eta 30 ospatuko da jaialdiaren 26. edizioa Atarrabian. Atortxurrok jaialdia 1989an sortu zen, euskal preso politikoei eta hauen senideei elkartasuna erakusteko, eta sakabanaketaren ondorioz jasate zuten egoera slatzeko asmoz. Horrela ere, familientzat dakartzen gastuak arintzeko dirua biltzea du helburuetako bat. Musika eta aldarrikapena uztartzen dituen jaialdia da. Eta hori aurrera eramateko antolakuntza taldea modu voluntarioan aritzen da. Antolakuntza taldeaz gain, jaialdia aurrera eramateko norbanako asko voluntario aritzen da. Auzolana da jaialdiaren erroetako bat. Pandemiak eraginda, 2 urte izan dira Atortxurrok gabe. Hala ere, aurten formatu berezian itzuliko da. Zerua helmuga lelopean. 31 talde arituko dira. Besteak beste, Zetak Eskabidean edota Delirium Tremens. Jendeak argi du ezin dugula bake prozesu baten planteamendua egin estatuak horien itxukerian eta mendekuan gelditzen badira. Uste dut hautetxeek agertutako babesa eta egunean bertan prefetarekin biltzearekin argi utzi dugula frantses estatuari zein zen orain eman behar zituen pausoak, eta hemen girela bide hortan arriskatzeko eta entzunak arte bide hortan segituko dugula. Bide, ez aldun posible, joan dena itzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide, ez aldu posible, izaterik zeinbait eskubide. Erantzun ezan bide, zein nora bide. Erantzun ezak bide, noiz helduko aiz libre. Etxera libre. Amaitzeko aukera eta ardura dugu eskuartean. Euskal Herriatzeekin hasi, gradu progresioa garatu eta 28ko zigorrekin amaitu. Etxerante prozesua egiteko ordua da.
Horretarako, orain arte egin dugun moduan, kalean aktibo, pausoz pauso eta pedalkadaz pedalkada bidea egiten jarraituko dugu. Frantziako turra amaitu da. 21 etaparen ondoren badakigu zein den 2022ko irabazlea, Jonas Vingegaard Dinamarkarra. 21 etapa, azkar esaten da, Ia hilabete bat maila goreneko txirrindularitza ikusten. Saleentzat turra paradisua da. Halere, pentsatu momentu batez txirrindularitza gustoko ez duen, baina bizikleten friki fan batekin bizi den pertsona horietan. 5 ordu egunero telebista okupatuta tipo batzuk pedalak ematen dituzten bitartean. Hori bai benetako turra. Eta telebistan 5 orduko etapak ikusten dituztenak baino friki fan maila altuago bat existitzen da. Etapak korritzen den mendira igotzen dena. Horiek bai zaleak. Eta horien artean 2 maila ezberdintzen dira. Kotxearekin gora igotzen dena, terraza batzuekin, giroa ikustera eta parranda pizka bat botatzera, eta gero dago sale suprema, mendira bizikletaz igotzen dena. Hauek ez dute onartzen, ez dutela turrean parte hartzeko maila nahikoa, eta egun batez txirrindulari profesional sentitu nahi dute euren burua. Baina adi, ikusi dugunaren arabera, igual baten bat oraindik garaiz dago amets hori egi bihurtzeko. Euskal zaleak euskal txirrindulariak animatzera hurbiltzen dira etapetara. Halere, aurten bakarrik 4 txirrindulari euskaldun parte hartu dute turrean. Jonathan Castroviejo, Imanol Erbiti, Gorka Izagirre eta Jon Izagirre. Horietatik azken hau, Jon Izagirre, izan da euskal txirrindularien artean onena. 40. postuan geratu baita. Euskal txirrindularitzako garai onenak ez dira, argi dago. Dena den, turrak irudi politak utzi dizkigu aurten. Hemen ikusi ezakegu nola Pogačar, lider zijoala, erortzen den, eta Vingegaardek bigarren zijoala itxaroten dion. Hori bai kiroltasuna. Halere, kiroltasuna ez zuen erakutsi hain zuzen Jumbo taldeko kide honek, Geraint Thomasek ura eskatzen dionean eta berak ura ukatzen dionean. Hau urarekin egiten badu, ezin imaginatu nola jarriko den 3 euro kostatu zaion kalimotxoa eskatzen badiote. Turra amaituta eta datorren urtera itxaron behar. Halere, ikusi nola garen euskaldunok, antza nekatu gara turra Frantziara ikustera joateaz, eta erabaki dugu bera ona etortzea nahi dugula. Hortaz, datorren urteko turra Bilbon hasiko da, eta 3 etapa izango dira Hego Euskal Herrian. Gozatuko dugu. Eta turra aspergarria iruditzen zaizuen horiei, animo asko, datorrenarekin behar izango duzu eta. Toca Dumbo, de verdad, la primera edición fue sexto, esta carrera fue súper compatible también de Tour de Francia. Alessandro de Martí, un recorrido que tiene muy bien, además de ganar etapa para la Vuelta Ciclista Zamora y con ellos también el ciclista mallorquín, ya veis, todo sonrisa. A estas horas de la película también Navarra con el equipo Lizarte, ciclista que fue campeón de España ganando la Vuelta del Tajo, que es su tercera participación en la clásica de 2010. Uno de ellos ha sido campeón de Europa, atención, y ha ganado muchas carreras también en el País Vasco, lo ganó Tegaman, Taldivia. Ganó etapa la Vuelta de Vidasoa, ganó también en Vergara, fue campeón de Europa de pista Xavi Cañellas, el ciclista mallorquín. Foto oficial de este evento. Un fuerte aplauso, Chalo. Vamos a seguir con las balitas, cuidado que no se hagamos daño. Bueno, ondo, urtero bezala lortu dugu azkenan irabaztea, kostata, beste urte tamaino gehiago, baina posik. Orain, kupela kuadriara ematea, kalimotxo batzuk botatzea kupelarekin, eta gero betiko, baskaria kuadriarekin, txarangarekin pasioak bota, eta gaur goiz etxera biarlan egin bardelako. Oso nekatuta bukatu dut, benetan, dirudien, baina zailagoa da,
Oraintxe bukatuko dugu lasterketa, joango gara maiketako bat jatera, gero bazkalduko dugu kuadrilarekin eta gero paseioak eta bukatzen den arte. Momentzu bertan atera gara etzetikan, baina momentu oso ondo. Nabaritzen da oso giro polita gola gaur Gasteizen, así que fenomeno. Oso gustora. Gogo askorekin, ze gainera hainbeste urte jai gabe zenota, eta ja gogoak ditugu eguna pasatzeko. Gaur bazkalduko dugu eta gero paseiora joango gara eta gero, etortzen dena. Orain poteo pixka bat, eta gero janaria, eta gero poteo, eta paseia, eta ondo pasa, en general, ondo pasa. Eta edan. Orain herri kirolak ikusten gaude, gero zehozera hartu, bazkaltzera eta gero paseioetara, kriston gogoekin, azkenean egon gara 2 urte egon gabe eta urten indarrekin. Gasik gabeko negurako prestatzen ari da Europa. Errusiak energia hornidura moztea erabakiko balu, gasa nola errazionatu adostu du Europar Batasunak ezoizko bileran. Bruselak proposatu du gasaren kontsumoa 15% murriztea borondatez, alerta egoera ezarriz gero estatukideek nahita ez bete beharko luketena. Espainiar estatua, Portugal eta Grezia planteamenduaren aurka agertu ostean, Energiaren Kontseiluak atea ireki dio salbuespen batzuk ezartzeari. Estatu bakoitzaren testuinguruaren arabera zein murrizketa aplikatu adostuko dute. Izan ere, gasaren iturria gehiago itxiko du Gazpromek bihartik aurrera, Errusiako gaza Alemaniarekin lotzen duen turbina bat geldiaraziko du. Errusiak dio mantentze lanengatik dela, baina Alemaniak ez du arrazoi teknikorik ikusten Europara iristen den gasa are gehiago murrizteko. Bihartik aurrera dagoeneko 40% dagoen gas hornidura 20% murriztuko da, eta horrek zaildu egingo du estatukideek negurako behar adina gas pilatzea. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzak energia aurrezteko plana aurkeztuko du gaur, herritarrentzat eta enpresentzat gomendioak biltzen dituena. Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak hitzordu berria du. Urriaren 15ean Madrilera eramango dituzte euren aldarrikapenak beste elkarte batzuekin batera. Gutxieneko soldataren 160ko pentsio minimoa eskatzen dute, 1.080 eurokoa alegia, baita KPI-aren araberako igoerak izan dezaten. Pentsio sistema publikoa bermatzeko gizarte segurantzaren kontuen auditoretza eskatuko dute gainera. Eskaera horiek babesteko sinadurak aurkeztuko dituzte diputatuen kongresuan. Pentsiodunek aurreratu dutenez, urriaren 15ko deialdia lehen urrats bat besterik ez da izango. Telematikoki egindako agerraldian adierazi dute, udazkenean funtsezkoa izango dela aberastasunaren banaketa eta genero berdintasuna. Euren aldetik soldaten eta pentsioen defentsan arituko direla beharretzi dute. Mota guztietako murrizketen eta privatizazioen aurrean kalera ateratzeko deia egin dute.
Mobilizazioetan parte hartzeko deia luzatu diote pentsiodunei ez ezik, langileei eta erakunde sozial eta sindikalei ere. Muskil da unibertsitatean egin dugun laburmetrai bat, eta atera da gelakie baten gidoitik. Guk klasean aukeratu behar izan genituen hainbat gidoien artean, eta hau izan zen gehien gustatu zitzaigun ideia. Eta aldatu genuen, egin ditugu 1000 bertsio, 1000 birmoldaketa, hasierako, bai mantendu dugula, hasierako basea, digamos, pero gero aldatu ditugu gauza pilo, gauza gehienak, eta hori orduan atera da unibertsitateko lan batetik. Lehenbizi, izenburu hau, kortometrajean da baserriaren izena, Muskil. Eta hasiera batean, karo, ez da baserriaren izen originala. Eta aldatu nahi genion izena, baserriari, eta hasiera batean sartu ginen interneten Euskal Herriko baserrien zerrenda bat aurkitu genuen, eta pixkatan, ordan aurkitu genuen Muskilen antzeko izen bat, eta gustatu zitzaigun ja nola zen, como sonaba, ez? Eta bilatu genuen, zer esan nahi zuen, zen muskilitzaren esan nahi, eta esan nahi du loratu bezala, ez? Ordan, karo, gero, laburmetraia ikusten duzuenean, ikusiko duzu baduela bere zentzua muskil deitzea baserria, eta loratzearen esan nahi hori. Historia honetan kontatzen da pixkat adineko pertsonek o adineko emakumek jasaten duten indarkeria matxista azaleratzeko. Kontatzen da baserri batean bizi diren senare emazte baten historioa, ez? Eta pixkat nola emakumeak pairatzen duen indarkeria matxista bere senarraren partetik, eta iristen dela herriko maistra berria, dela hiritik etorritakoa eta hola, eta etortzen da aire fresko batekin, da gaztea, zebi senare emazte hauek dira adinekoak, ez? Orduan, maistra berria hori bada gaztea, hiritik etorritakoa, ahaldundua, orduan, etortzen da beste mentalitate batekin ta hola, eta pixkat bera ere nola sartzen den, da ezkeran puzle bat, ez? Orduan, maistra berria, Luisa, sartzen da, puzle honen pieza garrantzitsu bat ere. Bai, gidoia idatzi zuen klasekide batek garaiak, eta berari kontatu zioten familiakoek, zagita monako, aitonako, lako zer, eta ensi dago, pasatu da realitatean. Karo, gero guk birmoldatu dugun ez da guzti hori, hori ez, ja da fikzioa, pero egitan bai. Vale, zuzendaria bada
talde teknikoan zuzendaria da Marina Perosanz, gero zuzendari laguntzailea Eneko Goikoetxea, gero kamara edo Mikel Larrion, soinu teknikaria daukagu Natalia Berridi, Nileire Llano produkzio burua, eta Sareiri arte burua. Aktoreak badira Pedroren pertsonaia egiten dela senarra Jose Ramon Soroiz, gero Isabelen pertsonaia emaztea dena Iñaki Irastorza, eta azkenik Luisaren papera egiten dela, lehen aipatu bezala, herriko maistra berria, Miren Arrieta. Egin behar izan genuen crowdfunding bat, klasean ere azaldu zizkiguten hainbat plataforma eta hola, eta guk aukeratu genuen Berkami plataforma, eta jarri genuen diru kantitate bat, hasiera batean, guk eskatu nahi genuen hori baino gutxiago. Ze uste genuen ere kantitate horretara iristea zaila ikusten genuen, ze gehienak dira lagunak, ezagunak, familia ez da, iristen da momentu bat non hori ere amaitzen den. Orduan hori, eta gehien bat, iritsi gara helburura, de hecho pasa dugu, pero izan da ere, eman dugulako kaina asko sare sozialetan, beste medio batzutan ere izan ditugu elkarrizketak eta eman gara ezagutzera. Eta, de hecho ere, jende ez ezagunak eman diegu dirua eta hola, badago adibidez, niri hori kuriosa iruditzen zaiz, badago, ustu dela Brasilgo emakume bat, hasi zitzaigula, dela lan egiten du erakunde feministaren batean Brasilen eta hola, eta ez dakit ikusi gintuen Instagramen uste dut, eta komentatzen zizkigun, igotzen genituen publikazioak eta historiak eta hola, eta de hecho berak adibidez ere eman zegun dirua. Eta, iristea araño, orduan hori, eta hori, eta gu pozik ze hori eske izan da ezer izan gabe, irudiak, aktoreak hori bai ez, eta trailer moduko bat ere, pero en si, kortoa ez genuen, orduan ezer izan gabe ainarrera ona izatea, eta jendea interesatua egotea eta hola, orduan eske izan da, bai, oso guai. Bai, guk orain muskilekin egin nahi duguna da pixkat zabaldu, ze guk hasieratik, gidoia irakurri eta lehenbiziko bertsioak egiten ari ginenetik, uste genuen zela gai potente bat, ze adineko emakumeek indarkeria matxista jasatea, ez da asko, ez da gozo azaleratuta ez, normalean beti entzuten da jende gazteagoarengan. Orduan, iruditzen zitzaigun gai potente bat dela, ez genuen utzi nahi hau klaseiko unibertsitateko lan batean bakarrik. Orduan, hasieratik genuekan ideia hori zabaltzeko, proiektatzeko tokitan eta hola, eta albazen festivalen batera edo bidali, ere. Pero egin nahi duguna da hori zabaldu. Eta horretan gabiltza. Eta Marisek bat. Bai, fanen bitu. Venga, segi. Kaixo. Luisa nahi. Mila esker, Luisa.